Kaixo, Bidasoaldeko bulkada egunean gaude, eta orain belaunaldi ezberdineko militante horiekin mai inguru bat eduki dugu, eta orain ekitaldiari ekingo diogu. Gero hemen bazkalduko dugu, eta gero egongo dira kontzertuak plazan. Topagunera joango zara? Noski baiet. Lau eguna? Hombre, kanpinen da eta gero ja sobre la marcha. Zer dira bulkada berriak zuentzat? Niretzako atzera begiratzea ikasteko, gazterakundak orain artean egindakoa ezagutzeko, indar hartu eta aurrera jarraitzeko erronka berria. Niretzat da ilusioa, ez? Hainbeste eta hainbeste gaztek egin dugun lanaren jarraipena, baina pixkat, beraunaldi berriek, beraien moduekin, beraien estiloekin, eta batez ere, gaur egungo errealitateari egokituta borrokan jarraitzea. Zure ustez zer dira bulkada berriak? Zer dira bulkada berriak zuretzat? Netzat bulkada berria dira 40 urte hauetako historiari begirada bat, eta aurrera egiteko gogo eta ilusioa. Euskal Herri aske, sozialista eta feminista baten bidean. Ze plan topagunerako? Hori hitzaldietara jun, eta gero juergan atera, eta ber dutxak eta ber nuntze. Gora Euskal Herria eskatuta, gora Ezker Abertzalea, gora gazte mugimendua, eta jotake, independentzia eta sozialismoa lortu arte. Oneraino bulkada eguna, eta topagunean ikusko dugu elkar. Askatasun bulkadak independentziara!